baditu. Lehenengue izango da insomnioa. Bai, zenbat bai. Didar entzun dugun, eta zelan dagon, larregi normalizaute laintzik, ez da? Ba ez dut ondo loetzen, ez dut etzen lorik, ez dut ganoraz etzen lorik, ez da? Eta insomniozuk dauko zeikusi ze, lo falta lo gabezia horreaz. Bai, ez diogu maten daukan garrantzia, oain ez zeiten eungean bezala, ez? Beste ohitura batzui, bagrezta gehiago entzuten dugu, zer jan, zer ez jan, baina loari utzi diogu atzek aldean bezala, eta ez gara konturatzen zenbaterainoko garrantzia dauken gure gunero, gure zoriontasunarekin erabat lotuta dagoen zerbait da, eh? Mm-hmm. Osea, behitu ze garrantzia eman behar diogun deskantxoari. Eta insomnio hau izan daiteke modu desberdinetara bakoitzaren arabera. Adiez lehen inigok esan du ez, berari kosta egiten zaiola lo hartzea. Beste batzuk adibidez, tartean esnatzen dia eta ez zin ja lo hartu. Mm-hmm. Edo hirugarren bat, goiz esnatu, ez? Iratzargailua jo aurretikan ja, ba, esnatze hori. Mm-hmm. Eta ze urduri jartzen garen, eh? Ohean etzan eta amabiak. Ordu batak. Baina bitu hori normalen oporretan gertatzen bazaigu oso desberdina da, bai, egunerokotasunean, baina orduan behitu gure prekupazioa beti zer dan, nola nik bihar ekingo diot nire egun osoari. Ez? Hor, zenbateko presioa ere badagon, ez? Ez da, venga, hartu lo. Pero, bihar amunean rendidu egin behar dut. Bai. Edo lanien, edo etxekukin, edo, bueno, aizialdi zen, ez da? Baina, deskantzau enbiot, ez da? Eta hor, ja, obligazio modun ipintzen badugu, ba, orduari begiratu ala, ba, ordunek ez jarrerua eta ondiz jaue da, eta askoz begatxau izango da, luek hartzi, ez da? Insomnioa, eta beste bat, narkolepsia. Narkolepsia. Bai, honekin gaina gaur, datutxo bat ekartzen dugu, ez dakit, telebistan ikusi dezuen, baina Jordi Évolek, aste hontan, entrevista bat egiten nahi da Estopa Anaiekin, eta entrevista moduan, momentuan beha, parrezkasten da, eta altxatzen da, anaietako bati eusten dio, eta esaten dio, heldu jazu mesedez, eta bestak ez daki ez zerta, uste du broma, baina ez du momentu aten, ez duzen komunean nahi zen du lajun, eta esaten da, ez, heldu jazu, eta bun, erortzen da, eta nola produkzioko bat azaltzen da, eta esaten du ez, berak badauka, ez, narkolepsia dauka, eta parre asko egiten duen momentu batean, pues, batzutan ematen dio. Eta hau da, insomnioaren kontrakoa. Bez, horrek eragin dezake, barre egiteari beldurra hartzea, eragin dezake edo, barre normalizazio edo, onarpen bat ez bali madago, bai, berak ematen donez horri ikusita, Jordikor onarpena badauka, zegero, barre egiten dute, eta jazta, ez, berak ez du adibidez bere lana utzi. Hori gertatzen zaiolako jarraitu du egiten. Claro. Baina, bueno, bai izan daiteke oztopo bat, ez? Ba, bildurra hartzea hori gertatzeari. Jordike entzabena zer izan da, ingurukoekin konpartidu dau, orduan beren ingurukoek badakize barre asko etzen da benin, ba, beren gorputze, ba, bueno, ba, kolapsau lantzike etzen dela, eta orduan badago zaten, to? Eta bide horretan ikusi etzen da, ez da, lankide bat zelan doien berari eusten ze, jauzi etzen da, eh? Osea, ziko jauzi etzen da, baita, inganera. Ala ere hau ez da beti barrearekin gertatzen, ez da? Ez, pertsona bakoetxak bere gorputzek ze sintoma etzen da ben, ez berdin izieten da. Baina boko ze ikusi ze, bagabaz ez dugunin ondo deskantzau, gure burmuinek ez danin deskantzau, ba egun ez dukoz, olako blokeo, bai, esan dugun lehenko deskonexio hori, deskonexio puntu hori den, eta bun, bapaten, deskonektatu iten da, kontrolatu gabe. Zer, deskantzu hori behar du. Bai, konturatu barik. Enure zize, hori da. Hau bai umikin gehi jalotzen dugu lez, da? Umike, igul bai, ja pardelak endu deutzugu, ja badaki eskatuten, badaki, oera sartu aurretik komunera zunbidabela, txizein, baina, zarritzen gogoratzen baduzu ez zelan honek babes mekanismuk ikusten gendu zenin regresinoi ez da zelan batzutan ume modun portatzen gari nagusi jope bai, eta eurek umiek bebai euren evolutiboko aurreko etapa batera buelteten dire, adibidez, ba, laburteko mutiko batek, eukidaue arre batzu bat, eta zeluek eta horra gertzen dire, eta mundu emozionala oso lotute dago lezen, urezize, orduan zelan gestionau berake, ba, arre barekiko zeluek edo inbidize, ba, gabaz batxizein, ez? Eta, klaro, honeaz oso lotute dago bebai lotza. Bai. Zenbat bidar, udako kanpamentuek edo baten-baten etxera jun, umetan, eta jo ezin azun, ez du nahi jo, baina zaitxik, etorri zaitxik, ze pasetan jatzu ba, ez da, eta lotza, ez da, ze badaki, gabaz, nahi barik hoien txize etzen da. Bai, eta gauza guzti hauek enurexia bezala dela hori ez, ni ohera sartu eta lotan nagoenean ez dekontrolatzen eta pixak iesite indit, hartu behar ditugu gauza txarrak bezala,
izan beharren zerbait txarra hartzea, ez nire gorputza bisatzen dit, zerbait nire barruan ez mugituta dagoela. Ez, askotan alerta puntu bat ezela, oi, ba, urduri nabil, edo ez daki zer gertu zait, zau ez da umentzako bakarrik. Heldu hori ere gertatzen zaigu, ez? Eta lotxatu beharrean, esatea, ui, nire gorputza hitz egiten ari da. Bai. Ez, bestela, bai. Gorputzak hitz egiten duen guztiari, beti katalogatzen diogu zerbait txarra bezala. Bai, bai, eta gauza arrarue da, eta bai, orduan horreri buruz ez badotetzen berbarik ez jate zer pasetan. Eta gure intimitatearekin ikututa da gora baita, ba, ez, pixa egitearekin, eta, bueno, horreta heldutasunarekin, bueno, hori... Eta zerbaitek eragiten du, bai, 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 emozionalki zerbait muitu da. Joan barko nuke bai, sustraira, bai, oinari da zerrote da horren atzera. Normalean, umeen ganere beldur momentuak, nik adiez orain amabi urteko ume badaukat, eta, karo, amabi urtekoa orain dago fase batean, berriro gure oera pasatu dala, ez ari hori kertatzen, baina bai behar du kontaktu bat, beldurrak moitzen dira, eta bateri igual kontatua ez du behar, baina pixan bitartez esaten du, ez, ba, beldurrak dituela. Orduan, ikusi behar dugu zerbait txarra izan beharrean, hitz egiten nahi dela, eta gehiago begiratu behar diogula. Bai. Eta hau, bueno, Idoia, hau, zuk? Azkanen gu, lo ibiltze, hau. Ni umetan, bai, sonambuli nintzen. Bai, bai. Bai, anekdota batzuk eta badaukotaz, ba, a ber, inoiz ez naz etxetik urten, bale, etxien... Eta gutxi doia. Ez, bai, ezagutzen do jentie, bai, bai, bai. Ba, eumiari giltza zerratu eta giltzeken duen bier, bai. Ze umi kalin, bai, bai, bai. Ba, bozei urteaz. Eta, bueno, nik daukot anekdota bat, bueno, ba, baserri zen, neura iztiaz, gela bardinien, eta hoe bizen bitzartin bezan otzi txiki bat. Orduan, gure amaketze ban gabeko harriku eta izte ban enzimera ganin zikatuten. Nik eine ban, guztiz lotan, eta bizan moner arte ez nintzen gogoratzen ezetaz bez. Orduan, bajatu, hartu lapikun tapie, nahiko azala. Nahiko azala. Nahiko azala, uraz bete, ion eskilarak tanta bat beneban botaze, bestela neongo ziren arrastuk, itzi, bezan otzin ganien, eta sartu netzen horien dalo. Bizamonien, iraiztia, azten da, mesanotzeko lanparit biztute, sartzen dago eskuretan, zer dau, Idoia, zer dau, zer dau, zer rentzosu, nik ez ez, nik ez dutein ez, zer, ez da. Eta, ba, bai, neu isen itzen. Zena iko ote zenuen, Idoia? Ez dakitz. Bitu, bona zor, dibani netzan da, eta ondino ez dut guztiz aztertu, baina... Eta iritxio gara nioen. Ondino, sakunera arte, ez da, zailegau. Eta, bueno, eta, bauri, baina lo, osea, eta bertan gelan bebai, zutunik lo, eta derrepentin neu neure konture akordau, eta jo, zutunik nago, nu nago, bale, kuartu nago, eta, bueno, ia llegau zen momentu bat, nire estrategiz esan, eskerreko eskuaz, beko kizi babestu, eta eskumakuaz, venga, atin albuen, edo mesan otxinganin, ian undagon argize, eta bestela, ba, bueno, ba, nire izta gize jiar esan, biztu argize, biztu argize. Hemen ere zaintza importantea, eta momentu hortan, zuri esnatu beharrean, inkostiente dago, orduan, lasai, ez, eta utzi, eta albalima da, bueno, ba, ezer ez gertatzeko, berriro ere gelara eraman, edo. Ba, bez leku batera eraman. Hori, hori, hori.